Bueno, egunon danoi, eta aste hon, bide batez. Nerekin batera, Zestoako alkatea, Josetxo Mendizabal, Juan Jose Aranburu, Araziren izenean, eta Juantxo Agirre Araziren izenean, bai ondo esan dut, eta Juantxo Agirre Arantzadi Zintzalkartearen izenean. Gaurkoan, Ekain Berrik, 10 urte egiten eta betetzen dituen honetan, 10 urte hauen balantzea, eta balantzea egiteko, eta bide batez ospakizun horietan zeintzu aktibitate bultzatuko ditugun esplikatzeko deitu dugu prentxaurreko hau. Izan ere, bere garaian, bere biziko garrantzia izan zuen inbertsioa izan zen Gipuzkoan, Zestoan egintzena, Eusko Jaurlaritza, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Zestoako udalak elkarlanean martxan jarri zuten egitasmo importantea gure ondare prehistorikoa balorean jartzeko, eta uste dugu 10 urte pasa diren honetan ospatu beharra dagoela, errepasoa egin beharra dagoela eta bultzada berriak ere eman behar ditugula, ez? Azken batean hor badago zenbaki zifra borobil bat, 280.000 pertsona inguru pasa dira Ekain Berri zentrutik ireki zen eskerostik, 2008ko irailaren 11an ireki zen, eta ordutik pertsona guzti horiek pasa dira eta gure ondarea apurtxu bat gehiago eta hobeto ezagutzeko aukera izan dute. Azpimarratu beharra dago, 1969ko ekainaren 8an, 69an beraz, Azpeitiko Andoni Albizuri eta Rafael Rezabalek Ekain Kobazuloa eta bere Madeleine Aroko labar margo ikaragarriak aurkitu zituztela, eta Kobazuloan gutxi gora bera 70 animalia irudi daude. 74 margotuak eta 6 grabatuak. Zaldia da gehien ageri den irudia. Zaldi multzoa arte franko kantabriarren irudirik eder eta aberatsenetakoa da, eta espezie horretan horma mise onena. Hori jakin badakigu, eta hura izan zen, segurazki, arrazoi teknikorik nagusiena erreplika bat egiteko, eta aditzera emateko ondare guzti hori, ez da? 2004ean, Zestoako udalak, Gipuzkoako Foru Aldundiak, eta Eusko Jaurlaritzak eraikin berriaren jabea den Ekain Fundazioa eratu zuten, 2007ean eraikinaren kudeaketarako lehiaketa atera, eta Arazi eta Arantzadi osatzen duten taldea aukeratu zuten orduko agintariek zentru hau kudeatze aldera. Gero arduradun teknikoek hobeto esplikatuko dute zein dan egiten dan balantzea, baino niri alde batetik gustatuko litzateke lehenik eta behin fundazio hortako lehendakari gisa zoriontzea bertatik, bueno, ordutik ona lantaldean ari zeraten guztiak, uste dudalako bene-benetan lan bikaina egin duzuela, balorean jarri duzutelako gure ondare prehistorikoa, eta baita ere ordutik ona egon diren arduradun politiko guztiak, noski, denek egin dutelako apustu importantea erakunde desberdinetatik, udaletxetik, Eusko Jaurlaritzatik eta Gipuzkoako Foru Aldunditik horrelako errekurso bat bultzatze aldera, ez? 10. urte hurrena dela eta antolatu ditugun ekitaldien artean bi azpimarratzea gustatuko litzaidake, irutzen zaidalako benetan erakunden arteko elkarlana ondo ordezkatzen dutelako, kasu honetan Gordailuko zuzendaria daukagu gure artean, Carlos Olaetxea, eta Gordailuarekin harreman handia dauka zentru honek, Ekain Berrik. Kolaborazio horren poderioz, martxoaren 15-18ra Europa osoko historiaurreko museo sare bat den Ice Age Europa taldeko urteko bilera Gipuzkoan egingo da. Uste dut importantea dela hori azpimarratzea, izan ere hiriburu bihurtuko gera egun horietan prehistoriaren inguruan egingo diren hausnarketak tratatuko dituen taldea gure ganatuko dugulako. Ekain Berrik eta Isturitzeko Kobak anfitrioi moduan hartuko dituzte Alemania, Kroazia, Italia eta beste herrialde askotako ordezkariak, eta Donostia, Irun, Zestoa erakutsiko dizkiete bilera hoietan. Eta horrekin batera
Bada erakusketa interesgarri bat, 2017ko apirilean zabaldu zena, Ice Age Europe Now erakusketa. Erakusketa ibiltaria da, hainbat herrietan egonda dago, Kroazian, Italian eta Frantzian egon ondoren, Ekain Berriren eskutik Donostian apirilean. Apirilean izango da. Bai, ez dakit gaizki esan duten. Prentza barren jartzen du martxoa eta izango. Bale. Bai, martxoan izango dira jardunaldiak, ez? Hori izango da jardunaldiak eta apirilan konkretuki nik uste dut hemen jartzen du martxoaren 24tik maiatzaren 10rera. Apirilaren 24tik maiatzaren 10rera izango da erakusketa Zuloaga plazan. Benetan ikusgarria izango da, oso interesgarria, elkarlanean antolatutako erakusketa da, eta batez ere, esango nuke, ba, nazioarte mailako erakusketa dela, ez? Bueno, muy brevemente, en primer lugar, entendemos que 10 años después de la apertura de la réplica de Ekain Berri, hay que hacer una lectura muy positiva de la apuesta que en su momento se hizo entre las instituciones vascas, el Ayuntamiento de Zestoa, la Diputación Foral de Gipuzkoa y el Gobierno Vasco entendieron que era necesario hacer una réplica, construir una réplica de Ekain tras el hallazgo que en 1969 se produjo en aquellas cuevas, ¿no?, por parte de Andoni Albizuri y Rafael Rezabal, que encontraron en aquellas cuevas pues maravillosas pinturas. Bueno, donde existen pues 70 figuras de animales pintados, 64 pinturas y 6 grabados. El caballo es el animal que más veces está representado y este conjunto de caballos se considera una de las pinturas más hermosas y espectaculares del arte franco-cantábrico. Fue en 2004 cuando el Ayuntamiento de Zestona, la Diputación y el Gobierno crearon la Fundación Ekain. En 2007 eligieron este equipo de trabajo conformado por Arasi y Aranzadi, que hoy nos acompañan en la mesa, y un año después se abrió ese museo visitable por el que ya han pasado más de 280.000 personas. Hacemos un balance muy positivo, nos parece que es reseñable que en estos 10 años se haya conseguido poner en valor todo ese patrimonio prehistórico que atesoramos, y queremos celebrarlo. Yo, entre todas las actividades que se han organizado para la celebración de este 10º aniversario, pondría en valor, subrayaría aquellas que, sobre todo, nos dan mayor repercusión y mayor presencia en redes internacionales, ¿no? La primera de ellas es el encuentro que va a tener lugar entre el 15 y el 18 de marzo de la reunión anual del grupo Ice Age Europe, una red de museos de temática prehistórica, y Ekain Berri e Isturitz serán los anfitriones de representantes de Alemania, Croacia, Italia y otros muchos países. Y bueno, también hemos pensado que sería bueno que conocieran, por supuesto, San Sebastián, Zestoa y Gordallua de Irún. El 17 de abril del año pasado comenzó el viaje de una exposición itinerante, también vamos a conseguir atraer, que es Ice Age Europe Now, que ha pasado por diferentes países, y en abril vamos a tener en Guipúzcoa, concretamente en la plaza de Zuloaga de San Sebastián. Ha pasado por Croacia, por Italia, por Francia, llega de la mano de Ekain Berri y va a estar a pie de calle en la plaza Zuloaga del 24 de abril, en la nota en castellano también está mal, de 2018 hasta el 10 de mayo. Hay otras muchas actividades que están recogidas en la nota de prensa, pero en fin, no se trata de relatarlas, para eso las tenéis documentadas y estoy seguro que quienes me acompañan en la mesa pues lo explicarán mejor que yo. Le voy a pasar la palabra directamente al alcalde de Zestoa, José Txon Mendizábal. Alcate, aurrera. Bai, egunon, eskarrik asko Deniz, Juantxo, da Juanjo, eta zuedan hoi. bueno, neito gauzat, nik askotan esatet neizela alkate bat suerte ondikoa, eta amargarrengo ospakizun nahu, ba, bueno, Zestoan aurten tokatzie, ba, niretzako da orgullo bat eta ohore handi bat. Nik, bueno, sartu gabe tema hauetan,
nahi nukena pixka eta azpimarratzia da, eta gehien bat ara hurbiltzean jendearentzako, ba, zestuak bere ingurugunean ditula aukera asko, eta urdun ditun altxor horiek deskubritzeko aukera polita dela, ba, bueno, aitzaki hartuta Ekain Berriko urtebetetze hau. Urdun, udaletxetik ane azkeneko urte hauetan egia, ba, bueno, esfortzo importante bat iken turismo kultura lotura honetan, bailarak daukan potentzialidadia kalera unaian, eta da, bueno, pixkat ezagutzea matia, ba, bueno, Donostitik ano hemen o, kapitaletatik an Bilbo Gasteiztik an hain urre eta hain komunikazio honakien gauren ubikazioan, ba, pena bali jodula araño urreatzia. Horrekin esango nuke, ba, bueno, gehien bat gure aktibitateak daurela natura ingurua ilotuak, eta bueno, udal honek eduki dula o daukala esango nuke sensibilitate bat, esfortzo potente bat iteko geure naiz ekonomia justu auki, ba, horrekin dedikazio forte bat ematea, ba, bueno, bultzatzia bai, bai Ekain, eta Ekain ege bezala hartuta beste inguruko potentzialitate guztiak. Bueno, nik beste ikan, ba, bueno, esango nizuekena da, ba, animatzia zestuan izango ian ekitaldi hauetan aparte hartzea eta zabaltzea aldanik egena, eta besterik gabe, ba, bueno, xestasun detalia programan azuek nola magutio zuen, ba, oain hitza pasatzen jot Juan Jose Aranbururi. Aurrera, Juan Jose. Bueno, egunon, eskerrik asko iristearen. Gaude 10. urteurrena ospatzen, historia hasten da askoz lehenago. Pintura beraiek duela 14.000 urteko datazio bat dute, eta Ekain Berri Ekainen ondorengoa izanik, Ekain 1979an Denisek ondo aipatu duen bezala aurkitu genuen, ezta? Gure gizarte honek ordun aurkitu zuen. Bizkat kontekstualizatu behar dugu garai hartan Altamiragia denbora asko zeramala ikusgai izaten Kobazularen barne, eta Aita Barandiaranek garbi zeukan hango esperientzia etzula nahi hemen errepikatu. Alegia, pintura haiek izan zuten kalte aurre etzuela nahi Ekaingo pinturek jasaterik, ezta? Nik uste Ekain Berriren historia pixka bat Ekainerekin lotu beharra daukagula, eta hor hasten dela ikur honen historia. Ekain Berrik 10 urte ditu, bai, eta guztiz beharrezkoa da, bai, Denisek esan duen bezala, Europako sareetan ibiltzeko, norbaiti erreferentziatzen diogunean, gizateriaren ondare da Ekain, eta helburu hoien artean gizarteratzea guztiz beharrezkoa da. Exigentzia bada, ezagutzera eman behar dugu. Eta pinturak babestu behar baditugu, eta gainera erakutsi behar baditugu, erreplika aukera on bat dala ikusten aigea, ze azken 10 urte hauetan, Ekain Berri inauguratu ondoren, Frantziar gobernuak beste bi proiektu oso handi egin ditu, arte labarrarekin lotuta, eta bi horiek erreplika bidez garatuak izan dira. Hitz egiten aigea mundu mailan, 4 erreplika bakarri daudela Kobazulo oso baten erreplikak direnak. Aipatu bezala, Lasko eta Altamira daude aurretik, gero Laskok egindu bertzio berri bat, gero dago 3. kasuan Ekain Berri, eta 4. Xobeteko kasuan. Pixka bat kasu honi lotuta, esan ikur hori eukitzea eta Ekain Berri eukitzeak eta 280.000 bisitari horiek, bai, iritsiko gara 10. urteurrena betetzea 300.000-tik goraka, bai, baina askok eta askok bakarrikan hor dute aukera zaldi horiek ezagutzekoa. Erreplika hori egin ezpagenu ez zuten ezagutuko, eta sare horietan ez genuke presentziarik eukiko eta ez ligukete aukilik emango. Horrekin esan, bai, museo edo instituzio hauek guztiz beharrezkoak diela, ondare horrek benetan daukan helburuarekin bat egiteko. Ze ondare horren balioa guk jartzen diogu gaur. Eta ondare horrek gauza asko hitz egiten dizkigu, gaur egunerako oso baliogarria dienak. Hasi inguru giroan ze gertatu dan. Pentsa gure gizartean zenbat eztabaida dabiltzan ze gertatzen nahi dan klima aldaketarekin. Gaur elurra deko kanpoan, haiek 10 gradu gutxiagokin bizi ziren. Nola ez, gure gizaki gizaera horretan edo kultura horretan zer dan guretzako beharrezkoa eta zer dan ez daukaguna beharrezkoa. Materialismo edo kontu horren inguruan. Gu hor gaude, kontzientzia horiek astintzeko pixka bat.
eta irutze zaigu 300.000 pertsona horiek edo 280.000 pertsona ja dagoeneko pasadien nahi hori egin diegula. Kontzientzia hori astintzea, gu kultura gara eta hortarako gaude. Aurrera joateko. Orduan esan, 10. urte hurren honetan, hori dena ospatu behar degula, 1979an, hasi zen bidai hura, eza? Gero Juantxok aipatuko izkigu, ze, ni ez nintzen garai hartan. Baina bai, Arantzadi eta guk ordezkatzen dugun instituzio hori, eta baita Gipuzkoa, eta baita Foru Aldundia, eta baita Eusko Jaurlaritza antziren egun hartan, aurkikuntza ordun egintzelako. 10. urte honen barruan eta hori dena ospatzeko eta daukagun orgullo hori dena azaltzeko, segunero gure bisitariek horrela adierazten digute, bai urrutitik datozenak zaldi hauek ezagutzera, bai hurbiletik datozenak, eta gure bisitari ohikoena bertakoa da, eta horrek asko arrotzean gaitu, ze azkenian horientzako ari gara, kultura sortzeko eta gizarte hobe bat sortzeko. Bueno, 10. urte hurreneko gure programari begira eta hor daukazue programaren barne, eta baita ere, Denisek aipatu dituen, sarea egitearen kontuarekin daukagun behar hori, helburu hori, betetzen degula ICH-ekin lanean gabiltzala, ja urte asko dira beraiekin Europan zehar bildu eta sare hori egin, eta Europa berri hori azaltzeko baliogarria izan dadin, hainbeste migrazio ditugunak iparraldetik egoaldera, egoaldetikan iparaldera, nik uste lekzio asko ditugula ikasteko historia aurretik, eta hori bai izango dugu erakusketa bidez eta bilera bidez. Baina nahi dugu ere Zestoako herria ere atontzea, elegante jartzea, eta horregatikan errepideetan eta jarriko ditugu gure zaldiakan banderolen bidez, jendeak ikusi ditzan eta harrera bat egindakione herriak. Otzailaren 18an, bizi-bizi joko naiz, asko direlako, Otzailak 18an Kobasko bat trail kolaboratzen dugu, hau da, Zestoan inguruan, ze azken 10 urte hauetan, eta nik uste Ekain Berriren bultzada garrantzitua izan dela, zehan badaude bai Antxieta edo Munibe bezalako taldeak, ari direnak Kobazuloak arakatzen. Eta azken 10 urte hauetan, aurkitu dituzte, beste hainbat koba margoak dituztenak. Beste hainbat. Ekain bakarrikan genuen orduan. Eta faltazien beste koba batzuk, beste pintura esango dugu ez hain gorenak izango zituztenak. Eta horiek aurkitu dira zenbaki batean. Eta Kobazko Altrail honek egiten du ibilbide bat, korrikalari horik eta beste modu bateko publiko horri ere, kontzientziazio bat emateko mendian hor ditugula gure ondare horiek. Gero bat egingo dugu Euskal Kostaldeko Museoen hilabetearekin, ze iruditzen zaigu inguruko museoekin ere laguntza bat eskaini behar dugula, berdin koben eguna ospatzen duguna martxoaren 18an, Euskal Herriko beste hainbat kobekin batera. Gero jarraitzen dugu Museoen Nazioarteko Egunarekin, udaran montatzen dugu historia aurreko kanpaleku bat, bisitari guztiek ikas dezaten nola bizi zenan, eta baita ere Nazioarteko Koben Egunarekin ere. Hor badakizue Ekain Fest egiten degula eta barruan halako garaiko olimpiada batzuk egiten ditugula. Uztailaren 7an izan ginen izendatuak gizateriaren ondare, eta hori ere urtero ospatzen dugu, aunque guretzako beti izan da bete behar garrantzitsu bat, ez da, alako gizarte guztiaren ondare bat izanik, neurrira lan egitea, ba gure eguneroko lanaren foko da, ez da. Gero, uztailaren 20an, ere hau aipatu nahiko nuke udako ikastaroen barne. Bai, aipatu izkizueten Xobet, Lasko, Altamira, eta gu Ekain, uztailaren 20an bilduko gara formato honen barruan, ea erreplika hauek, ea artela barrau, nola erakutsi behar dugun, eta esperientzia guztiak Euskal eta Gipuzkoako gizarteari azaltzeko teknikoki, eta ikus dezagun, nola ondare hori babestu dezakegun, oso ondoko baren barruan, eta baita ere jendeari erakutsi zer dan, eta zeintzu diren bere balioak erreplika bidez. Aipatu oso proiektu handiak direla, Denisek esan du Gipuzkoa rentzako eta Euskadi rentzako Ekain Berri estatu eta nazio proiektu bat izanik, hau Frantzira pasatzen degunean Xobet bateko proiektua 100 milioi euroko proiektu bada, ez da? Beraiek ikur bezala erabiltzen dutena mundu mailan bere izaera azaltzera emateko. Eta irailaren 11an, 2018ko irailaren 11an hor izango da 10 urte betetzen ditugun eguna. Egun hartan ilusioz hasi genuen, eta ez genekina zer zetorkigun gainera, ba beno, bidai guzti honetan gure aldetik behintzat orgullo handia honen parte izana eta etorkizunerako lan izateko prest, ez da? Eta gero ja ondarearen Europako jardunaldiak
edo gizarte ondarearen nazioartako egunak, ez da. Nolabait sentitzen ditugu egun horiek geureak eta programaren barne sartu ditugu. Honez gain ere beste sorpresa batzu baditugu zain, baina bueno, momentu honetan onaino iristen geana, no? Juancho. Bai, egunon. Ari gara duela 14.000 urteko arteari buruz, gizakiaren arteari buruz, baino ni zentratuko naiz azkenengo 49-50 urte hauetan Gipuzkoako gizartearekin ze gertatu dan. Zeta mugarri historiko batzuk sortu dira hortan. Bere garaian, ekaina zan, aurkitu zanean ekaingoa, handik 24 ordura Jose Miguel Marandiaran, Arantzaiko presidentea, eta gero, baita ere, prehistoriako arduraduna zana, Jesus Altuna, segitun konturatu ziren ekainen aurkitutako azala, Europa mailan aurkikuntza izugarria. Euskal Herriko prehistorian dagoen aurkikuntza haundienetako bat, ekain da, artearen dagokiona ez dago zalantzarik, eta prehistoria mailan Europan zabaldu zen berria. Baina gure Gipuzkoako gizartea mugatuta zegoen, ez zeuden gaur egungo erakundeak. Eta 50 urte hauetan, 49 urte hauetan, beste bi mugarri suertatu dira. Garai hartako gure ikerlariek amesten ez zutena. Alde batean daukagu izugarrizko erreplika bat, erreferentea bihurtzen ari dana, Lasko eta Xobet eta Altamirarekin batera, Gipuzkoako irudi modernoa da, bere funtzioa betetzen du, 12.000 bisita daude, eskola guztietatik joaten dira, eta gero beste aldetik lurrazbian azaldutako aztarna guztiak gordailuan daude. Beste zentro publiko bat, funtzio publiko batekin, guztion esanetara dagoena eta ikerlariontzat izugarrizko mesea dagoela. Beraz gu, ikerlarion elkarte bada eta ikusten ari gara ze urratsak eman diren. Eta horregaitik, pues, ni sentitzen naiz oso gustora, orain Gipuzkoan, ditugun azpiegiturakin. Eta horrekin, ziur naiz, datozen 50 urtetan aurkituko degula beste horren besteko kobazulo bat. Zeta irakurri behar dira, ekain aurreko periodikotan, nola saltzen zan berria eta ikerlari eta dituei. Gipuzkoan egon behar dira pinturakin kobazuloak. Eta saldu zan, ekain. Hemen di 50 urtera beste bat azalduko da, baina gu bitartean gaude hemen, eta nik azpimarratu nahi nituzke elementu horiek. Quisiera, de alguna manera, pues antes de irme hace 14.000 años, subrayar los últimos 49 años. Cuando se encuentran las pinturas de Caín, la comunidad científica de Gipuzkoa, que entonces los máximos responsables eran José Miguel Barandiarán, que era presidente de la Sociedad de Ciencias Aranzadi, o el responsable de Prehistoria Jesús Altuna, supieron desde un primer momento que era un descubrimiento excepcional a nivel europeo e internacional. Y supieron guardar eso y mantenerlo hasta que vinieran tiempos adecuados en los cuales nuestras instituciones públicas supieran gestionar eso y difundirlo. Y en estos 10 últimos años, después de la construcción de Caín Berri y cómo se ha llevado la gestión, no nos quedan más que felicitar a los responsables y a nuestra Diputación Foral de Gipuzkoa. Y también no hay que olvidar que son las pinturas y los restos de quienes vivieron allí dentro. Y todo esto se guarda en el Gordailu, que es una realidad que nos está dando a nosotros, investigadores, un servicio público, y esto nos sitúa a nivel internacional a los máximos niveles. Somos referencia con la pintura y somos referencia a cómo se está gestionando este patrimonio, tanto inmueble como el mueble. Por eso, para nosotros los investigadores, no es más que pues, agradeceros, porque ahí se mete mucho tiempo en todas las campañas arqueológicas de verano que soléis sacar todos vosotros, que participan más de 200 voluntarios todos los años, todos los veranos, pero sabemos que cuando se producen estos descubrimientos y se gestiona la prehistoria, pues luego se sabe difundir y se sabe cuidarla. Beraz, negatik, sin más. Eskerrak guztioi. Calderadik, una pregunta. Bien. Dentro de la red que conformamos con ICHIROC, ¿no? De la que
digamos que somos los sitios más emblemáticos donde se puede optar al conocimiento prehistórico a nivel europeo. Hemos montado una exposición itinerante por cada una de los espacios de los socios, que es una exposición conformada por una serie de tótems que se colocan en la calle, ¿no? En esta exposición lo que se busca es contrarrestar o poner ese mundo prehistórico de hace 14.000, 15.000 años con el actual. Digamos que es una exposición muy, muy visual, con unos paneles muy grandes, con una fotografía muy cuidada, en la que la gente, de una manera, vamos a decir, muy fácil y muy amena, va a poder realizarse una serie de preguntas muy básicas acerca de esa comparación entre esas dos sociedades, ¿no? Que al fin y al cabo también somos muy, muy iguales, estamos hablando del mismo ser humano, y en ese caso las diferencias que tenemos son más técnicas o culturales, ¿no? Y esto van a ser una serie de tótems que se van a colocar en la Plaza Zuloaga delante del Museo San Telmo y que van a estar en ese periodo que os estaba citando, y que de aquí lo pasarán a Bilbao y luego ya pasan a Gibraltar, que es el otro socio que tenemos allí, ¿no? Que es con la cueva de Gurján. Y bueno, podría seguir con el resto de los socios, pero eso, si queréis, en la página web Ice Age Europe ya tenéis toda la información sobre el detalle de la propia exposición, ¿no? ¿Más preguntas? Sí, así como el 33% así son escolares. No tengo las cifras ahora mismo, entonces tendría miedo de poder meter la pata exactamente dándoles un número exacto, pero sí que, como os decía, el público mayoritario que tenemos es familiar. Es familiar, y lo que nos orgullece mucho es de que muchos son de nuestro entorno, ¿no? Digamos, del entorno que puede ser el norte de España o el propio País Vasco, ¿no? Tenemos como un 10% de extranjeros, y también tenemos una serie de grupos muy, muy específicos, muy, muy sensibilizados por nuestro tema, que alcanzan nuestra tierra simplemente para ver la propia réplica, ir a Altamira, alojarse pues en Bilbao y ya está, ¿no? Ese es su interés por todo el norte de España, ¿no? Hay un interés muy específico en ello, pues grupos americanos, alemanes, que evidentemente vienen a responder esas preguntas tan básicas de que podemos responder nosotros, ¿no? De dónde venimos y el porqué de ese arte y el porqué, que como bien sabéis es casi seguro lo que nunca vamos a saber, porque es lo que en un yacimiento arqueológico nunca nos dejan la muestra del porqué, ¿no? Podemos ver la pintura, podemos ver la pieza, podemos ver tal, pero el porqué queda un poco de vuestro lado, digamos, del visitante, y en ese caso todos ellos vienen a preguntarse o a responder esas propias preguntas individualmente, ¿no? Sobre chicos y chicas es súper parejo, es espectacular, porque tenemos la misma cantidad de hombres o mujeres, ¿no? En las visitas. Muy bien. Ba, besterik ez bada, eskerrik asko denoi. Eskerrik asko.